hori. Lasai babas, denak txundituta utziko ditukik. <laughs> Bai, arrazoi dun jatorrika. Ea ze moduz hartzen gaituzten hire konpatriotek. <laughs> Tira, danok nafarrak ez da. Batzuk gehiago egoiz, hehe. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. Galileo, Galileo, Galileo Figaro. Magnifico! I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no! Kakazarra, beitu, polizi basko espainolak. Arrasti on, kotxeko agiriak eta zuen dokumentazioa, mesedez. Itxaron pixka bat. Ikusten ze gizalegea, ze edukazioa. Unetxo bat eta alde. Nahi ez topatzie halare. Miren Begoña Egiloz, Goizeder Arandigoyen, Raimundo Francisco López de Abetxuko Ruiz de Zarate, zu pataterua ez da. <laughs> Iñigo González, jo, ze euskalduna zure abizena, eh? <laughs> Nora zoazte? Ba, kontzertu ematera, Altsasura. Ah, musikariak. Nik akordeoia jotzen nuen txikitan. Ta ze musika egiten duzue? Niri gustatzen zait, La Oreja de Van Gogh. Ba, rock! Zuri ez dizut galdetu, Rulos. Beitu, rocka egiten dugu, baina pixka bat berant goaz, eh? Ah, ulertzen dut, panpoxa. Segi, segi aurrera eta ondo ibili. Gero arte. Ikusten, ze gizalegi, ze edukazioe. I Rulos esan dik eta. Mekauen, Guardia Zibilak nahiago ditut. Hori tipo lerdua. Gainera goizekin saio hau ez da ba ligatzen, bai ez da? Isilik egon nahi patatas, eh? Isilik egon nahi. Nafarroa, bazen garaia, aio, zipaio, hemen ez digute kontrolik jarriko, hehe. Kakazarra, beitu, Guardia Zibilak. Arrasti on, kotxeko agiria eta zuen dokumentazioa, mesede. Itxaron pixka bat. Ikusten ze gizalegea, ze edukazioa, unetxo bat eta alde. Isilik egon nahi patatas, eh? Isilik egon nahi. Miren Begoña Egiluz, Goizede Arandigoiotie, Raimundo Francisco López de Abetxuko Ruiz de Zarate. Jode, macho, zuri ez zaizu buruan argazkian kabixen. <laughs> Eta Iñigo González, bitu, como un servidor. Nora zoazte? Ba, Altsasura, kontzertu ematera. Musikariak, eh? Nik gitarra jotzen nuen txikitan. Niri gustatzen zait Melendi, ta zuei ere bai, ezta? Ta ze musika egiten duzue ba? Ba, rocke! Zuri ez dizu galdetu buru handi. Beitu, rocka egiten dugu, baina pixka bat berant goaz, eh? Ah, ulertzen dut, panpoxa, ulertzen dut. Segi aurrera ta ondo ibili, gero arte. Harrigarria, ematen du marmotaren eguna. Aizu, zuk baduzu anaiaren bat? Anaiaren bat? Anaiaren bat nik? Baina zu tontua zara eta, buru handia eta tontua. Hala, jaitsi denak kotxetik eta atera poltsikoetan dakazuen guztia. Beitu, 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 jatxi sarritxo bat, pegatina terroristak, hau dena ilegala da, eta guk hartuko dugu. Ta zu buru handi, kondoiak. <laughs> Marrubi zaporekoa gainera. A ber, iraungitxe fetxa, iraungitxe, eh? A ze ixa. Neuk ix egiten dut euskera de puta madre. Ze uste duzu? Narriutan egingo duzula Altsatsun? Alde intzazue azkar hemendik, eh? Babas, gaur zure markak puskau dozuz, baina nori bururatzen jako. Ta orain petardoik erre barik gau osoan. A ze kabroiak, seguru beraiek erreko dutena. Duda ite al dek. Por cierto, hi, hire kondoiak epeak hartu dizkik, ezta? <laughs> Ba, ea zer egiten duken Nafarroan, magiko, txoritxua, etxean gorde. Ai, la gaixue pakin, gaixue. Eskerrik asko, Bego. Eskerrak zuri, ze aurreko kabroi horiekin. Merezi tauan, haua ez ixteatik. Aupa baserri! Joe, uste nuen ez zinetela iritsi behar. Bi kontrol pasa ditugu ta, en fin, soinu probak egingo ditugu orain. Bai, bai, gero afaltzera eta kontzertura. Hori da ta, zuen lehen kontzertua da, ezta? Bai, bai, eta Altsasun, ohore bat aizu. Berdin. Kanta honen letra gure artista Begok egin du, eta munduan dauden zurik ederrenei eskainita dago. A ze sasoiak, Lady Mary. Tabernak ketan, kaleak sutan, guardia zibilak bibotearekin. Ez al dizu oroiminik ematen? Bueno, gauetan atera, mozkortu, arropa guztiak hor zigarro usaiekin, eta baten batekin bukatu ezkero, ia tente egon ezinik. Bai, guk horrela ezagutu genuen elkar. <laughs> Horrela izan behar zen, bestela. Eta orain ondo ikusten al nauzu? Ai. Zer liluratu zintuen, nire adats luzeak, nere euskara garbiak, nere zilindroak. Xelebreaz. Xelebrea bakarrik? Bai, eta aire zilindroa ere. <laughs> Ai, nolakoak zeaten, mutilak, zuen pititoekin. Pitito edo pitote? Harean irabazi.